Olat Salvadorri eskerrak eman dizkiogu, eta hitzartze solasaldi honen astean segituko dugu goizeko lan txandakin, ze gaurko goiz honetan kongresuak aurrera segitzen du, eta hizkuntzen irabaziaren kongresu honetan, oraingo honetan, holtzara eskatuko dugu datozela mesedez, entretenimendu industriaren digitalizazioa hizkuntza gutxituetan. Hau ere, pisuzko gaia datozela beraz, Harold Hallman Danimarkako gutxiengo alemaniarraren Bundeswehr Nosbergen elkarteko komunikazio burua. Ongi etorria, txalo bat mesedez. Lucio Fernández Ostolaza, kazetaria, kode sintaxiko kidea, Georg Hammer, ekonomian doktorea, eta sorabirazko jokoen bultzatzailea, eta Adam Edwards Tinopolis Interactive enpresako zuzendari komertziala. Eta nire gauzak kenduko dizkizuet. Eskerrik asko, Luizio. Bai, ederki. Tira, zuena da izan. Aurrera, eskerrik asko. Thank you very much. I am Harold Hallman, and even before this... Eskerrik asko, Harold Hallman, naiz. Eta kongresu honetara iritsi aurretik nire buruaz gauza berri bat ikasi nuen. Izan ere, nire izena, arro, euskeraz, esanahia daukan hitza da, eta beraz niretzat oso opari polita izan da, nire izenak hemen esanahi hori duela, arrotasun izaera eta esanahia duela ikustea. Orain, entrenimentuaren edo digitalizazioaren garrantzia ikusiko dugu ikusentzun, entretenimentu industrian. Nik komunitate gutxiengo alemaniar bat ordezkatzen dut, hizkuntza bera alemana ez da hizkuntza gutxitu bat, baina baditu zailtasunak gutxitua den komunitate edo gutxiengo baten komunitate osatzen gunean. Nire, semea, gaztea zenean, erabezenean, asko gustatzen zitzaion jolastea joko guztiak ingelesa zeuden eta abantaila bat izan zuen, izan ere bere ingelesa hobetu zuen, baina arazo batez ere ohartu nintzen era berean. Niri gustatu izango litzaidake, alemanieraz joko guai horiek guztiak ikustea, baina ez zeuden hor. Izan ere kontua ez da bakarrik hizkuntza bat ikastea. Errekonozimentu kultural bat dago horren atzean, identitate bat dago. Horregatik da atsegin handia hemen panel honetan parte hartzean. Orain lehen hizlariari emango diot hitza Lucio Fernández Code Syntaxeko fundatzailea da. 2000 urtean sortutako enpresa izan zen, eta berak proiektu ezberdinak kudeatzen ditu, bezero ezberdinetako interneteko proiektuak izan ohi dira, eta arrakasta handiena izan duena Trivial joko bat izan da, galdera erantzunen joko bat izan da. Azken urteetan euskaraz sekula asmatu den jokorik ospetsuena izan da. Eta gogotsu gaude jokoaren berri izateko, zuri emango dizut hitza. Bueno, egunean behin aurkeztuko dut, guk egiten dugun joko hau, eta nire kurrikulumean kazetari eta idazle hori beste bizitza batean eta beste gizaldi batean, orain teknologiako enpresarioa naiz, Elon Musk bezala. Gutxi gora bera, beste soldata kategoria batean, baina hortxe. Egunean behin, once a day, ingelesez, hori esan nahi du duela 5 urte sortu zen, 5 urte eta erdi, eta datza trivia erako galdera batzuk agertzen dira, 10 egunean, bakoitza 3 aukerarekin, eta asteroko lehiaketak daude, sari batzuekin, zozketaz eta garailarentzat, eta egunero ez da urtean egiten, zehartzen ditugolako oporraldi batzuk eta gero sasoi batzuk antolatzen dira, 10-12 astekoak eta orain gaude bat, gabonetan bukatuko dena, eta hor ere badaude beste sari batzuk, denboraldiko sailkapeneko sariak. Hau sortu duena gure enpresa da, Eibar dago hemendik Donostiatik 30 minutura, segun nondik irtetezaren Donostiatik, 24 langile momentu honetan, 25 urte betetzera goaz datorren urteko martxoan. Software librearekin lan egiten dugu, batez ere Python
programazio lenguaian, egiten ditugu webguneak, aplikazioak, ad hoc proiektuak, eta bezeroak ditugu, industrian, administrazioan, euskararen munduan ere bai desente, baina batzuetan egiten ditugu geure buruarentzako proiektuak ere bai, eta egunean behin halakoa da, ez da bezero batentzat sortua, baizik eta geure buruarentzat erantzukizun sozialaren parte, nola izateko euskararentzako ere bai, hala sortutako proiektu bat izan zen. Beste aplikazio eta batzuk ere egin ditugu. Aplikazioen munduan, hor dauzkagu batzuk, aditzekin jokatzeko gauza bat, Euskal Hedabide bat jarri dugu, Kanal Dude, Wikipediaren proiektu interesgarri bat, Txikipedia, Euskarazko Wikipedia duena horren aplikazioa ere geuk egina da, eta beste adibide batzuk, Gurot, beste joko bat da, kasu honetan, Bizkaiko udaletako euskara zerbitzuen tako dagoen joko interesgarri bat, nire iritzez. Eta egunean behin zer da, 10 galdera egunean, eta batzuk dira munduko kulturakoak, zinekoak ikuste dituzu eta beste batzuk dira Euskal Herriko pertsonaiak, eta beste batzuk dira matematika asmatu behar duzu zenbat kubo dauden halakoan. Eta hala agertza dizu denborarekin eta lehiatu hartzara baita ere ez bakarrik asmatzen. Denboraldikako tope bat eduki genuen, ze sortu eta eta denbora batera pandemia izan zen, eta pandemian etanak itxita geundela 80.000 erabiltzaile izatera iritsi ginen, eta gero pixkatola bera joan da, baina 5 urte tardiren ondoren ere gaur segurazki 40.000 lagunek jokatuko dute. Eta, hola jarraitzen duen bitartean, datorren urtean ere, norbaitik iragarri nahi badu, gu prest gure espazioak saltzeko. Marketingin, berda? Ez da Wordle, ez da egunean erronka bat agertzen dela. 40.000 lagunek bakoitza jasoko du gaur 10 galdera desberdineko sorta bat. Eta egin matematika horrek esan nahi du milaka galderako datu base bat dagoela atzean. Eta ez dira bekadun esklabuen bidez idatzi eskuz, baizik eta gehienak programazio metodoen bidez egin dira. Katy Perry Wikipediatik ekarria dago, adibidez, argazkia ere erabilgarri da, beraz, argazki librea da. Letra zopak sortu dira programa informatiko batekin, sartu 4 edo 5 letrako hitz bat, eta gero osatu gainerakoak euskarazko letren probabilitatearen algoritmo bat sartuta, eta IMDb interneteko filmen datu basetik ere datuak ezkargatu dira, eta gero galdera mordo bat sortu. Honi zaio adimen artifiziala deitzen, honi zaio programazio ona. Nien ez informatikaria, baina lankide azkarrak ditut, haiekin lan egiteko sorte daukat. Estadistika batzuk, denboraldi hasiera bakoitzan zenbat erabiltzaile gehitu diran, eta zenbat talde, 40.000 lagunen artean lehenengo geratzea zaila da, baina gauza bat dauka jokoak, eta da taldeak antolatzen dira, eta 40.000 talde baino gehiago daude, familia taldeak, lagun arteak, bulegokoak, eta hor batzuetan aukera egon daiteke lehenengoen artean geratzeko. Taldekako leian dago grazia, 40.000 lagunen artean daude berezitutako obseso batzuk eta haiek irabazten dute beti. Hori da gertatzen dena. Zenbaki batzuk eman dizkiguzu emateko, hor 0 bat gehitu zait, baina gutxi gara bera. Astero 250.000 partida jokatzen dira, horrek esan nahi du 2,5 milioi galdera erantzuten diala, ezagutzaren datuase bat ere badaukagu, bakigu zenbat euskaldunek dakiten Tuvaluko hiriburua zein dan, Funafuti, dakizuen bezala, eta notifikazioa bialdu eta jenti mordo batek konektatzen du, hori ere ikusia daukagu. Estadistika batzuk
Ez dugu datu askorik ateratzen, baina hauek Googleen zerbitzu bat, Google Analyticsek ematen digun zerbitzua da, adin txikikoak ere jokatzen dute, basak, Googleek ez du filtratzen du datu hori, baina neraben artean ere jokatzen da, joko zuri bat da, ez dauka eduki okerrik, nolabait esateko, gero beste proportzioa, Android 5% bat da iPhone bakarrik, hau da Euskal Herrian daukagun aberats proportzioa, 5 lagunetatik bat, eta egunean behin jokatzeko euskara jakin behar da. Baina, gure konektatu dauzkagun telefonoen 15% bat bakarrik dago euskarazeko ziurututa, eta hori da, gainera, Android guztiak euskaraz jarri daitezkela gaur egunean. Baina, castellano ez daukagu hemen gehienok, nik ez, ni militanteki euskarazko telefono daukat. Beste formatu bat ere badauka egunean behin jokatzen da, baina bakoitzak nahi duenean, baina dauka partida simultaneo bat aldi berean jokatzeko modu bat. Egin izan ditugu, YouTubetik ere egin dituen pandemiaren garaian, eta evento batzuetan egola ere antolatu izan ditugu. Xare jardunaldiak dira adibidez gauza bat egiten dana, eragin elkarteak egiten du herri eta bihar elkartuko gara adibidez errenterian, segurazki errenteriako institutuetako eta inguruko institutuetako 400 bat gazte jokatuko dute olako partida simultaneo batzuk, gauza kanberro bat izaten da, zaratatxua, eta baina, interesgarri izaten da. Eta telebistan ere eman izan dugu gauza hau. Egin dugu zuzeneko partida bat telebistatik, 3 bider egin da, baina produkzio zaila da, garestia, lehiaketak ez dira sekula zuzenean egiten telebistan, era honetako quiz jokoak behintzat, eta hala ere, juntatu ziren 25.000 lagun, gutxienekoan, eta 28.000 ere bai batean, eta baina produkzioa zaila da, eta 3 bider egin da gero ez digute berri deitu. Ondo funtzionatu zuen, baina pixkat ez dago segurtasun sarerik trapezioaren azpian, zerbait failatzen badu, akabo, ez dago. Baina, ok. Zeintzu dira honen arrakastaren gakoak. Katy Perry ikusi dugu, baina Katy Perry batzutan agertzen da, kultura orokorrez aparte, gakoa da batez ere, ez bakarrik euskaraz dagoela aplikazioa, interfaze askorik ez dauka euskaraz edukia. Edukia, atzo lehendakaria goratu zigun, Nelson Mandelak esana, hitzegi oso norbaiti bere hizkuntzan eta bihotzera iritsiko zaio. Eta nik uste dut hori dela. Eduki horrek emozionalki konektatzen du erabiltzaile basearekin. Eta orduan Katy Perry jarri dugu, baina beste bertako gauzak ere bai. Letra zopa bat edo zer gauzakin jarri daiteke, baina euskarazko hitzak aurkitzeak, plus txoro ekstra bat badauka. Orduan, eta baita ere, hizkuntza joko asko dago. Ez bakarrik letra zopak, baizik eta osatu ezazu bertso hau, anagramak letrak nahastuta asmatzeko zein dan azpian dagoen hitza. Euskalki kontuak ere bai, dialekto batean hola da, baina Ipar Euskal Herrian beste horrela esaten da, eta holako jokoak eta grazia dute. Alegin bat ere egiten dugu galderak sortzeko, programatikoki, baina batutan euskaz eskuz ere bai. Gaur adibidez, eroriko da hizkuntzen irabaziari buruzko galdera bat, espero dut, asmatuko duzuela, hemen zaudetenok bintzatu. Eta babesleak ditugu, eta babesleak ere sartzen dituzte galderak, ez? Eta babesleak ditugu, dauzkagun zenbakiekin, uste dugu, asteroko eta demoraldeko babesletza horiek komertzialki errentagarriak izan daitezkela. Horra adibide batzuk, banku bat, elektragailuak saltzen dituen, egiten dituen enpresa bat, eta azoka bioteknologiko bat. Holako zerbait. Erabiltzaileak posek daude. Hau da trend berezi bat, ikusten dugu Twitterren ia astero erdarazko institutuko komentario txoroak erderaz egunean behin jokatzen duen jentearenak. Eta hemen lagun Sorabioek barkatu, baina txiste lokal bat sartuko dut. Gure soziolinguista adituenen arabera,
galdetu ezkero Kike Amonarrizi izango dizu, hau oso ona da. Eta galdetu izkero Iñaki Jurrebasori izango dizu, hau Gloto Heriotzaren hilkanpaiak dira. Baina biak ados daude, eta biak oso dituak. Barkatu, ja bukatu da, txiste lokala, itzultzen naiz eduki orokorrera. Esportagarria da egunean behinen esperientzia. Saiatu ginen katalanez, edukia lokalizatu genuen, hizkuntza kontuak sartu genituen, un kopaldia izena eman genion, baina ez zuen exito handirik lortu. Eta bi denboraldi egin eta utzi genuen, denbora dirua altzen genuelako. Baina bai, erantzuna da bai, bada esportagarria, baldin eta baldintza batzuk betetzen badira. Behar duzu, un kopaldia katalana guk geuk egitea erabaki genuen, ez genuen lortzen behar ziren gauzak. Eta behar diren gauzak dira partaide lokal bat, marketinga egingo duena bertan, eta jakingo duena nola iritsi merkatu horretara, eduki zaintza edo curation esaten den hori ere, bertako jakintza egin egitea hainbeto hobea da, eta aurrekontu ere behar da, baina horretarako aurkitu genuen Galesen partner bat, eta budget edo aurrekontua jarriko zugena, eta horretaz ere itzengo digu urrengo hizlariak Adamek. Eta hauxe da, esateko, bueno. Thank you, Luigi. And as you mentioned in the end, I think we are hearing about some of the exportability. Eskerrik asko, aipatu duzu guk ere aukera hauek aztertuko ditugu, esportazio aukera aztertuko dugu, eta hori Adam Edwardek berak egingo digu. Bera da Galeseko zuzendari komertziala da, 22 urteko esperientzia du enpresen zuzendaritzan, eta bera da Tinit talde digitaleko zuzendaria. Tinitek jokoak ekoizten ditu, baita lineako irakaskuntzarako programak ere. Adamek eraberean kudeatzen ditu enpresako bezero garrantzitsuenekin dauden harremanak. ONU, Warner Brothers, Honeywell eta H eta M besteak beste. Adamek berrikuntza sustatzen du eta baita teknologien planifikazioa ere publikoan duen inpaktua maksimizatu alizateko eta enpresako etekinak hobetu alizateko. Adam, zurea da hitza. Eskerrik asko. Egunon, poreta. Horixe da egunon, galeseraz. Nahiko arin egingo dut nire aurkezpena, izan ere astirik badut bideo labur bat proiektatu nahi nuke. Adam Edwards naiz, Tiniteko zuzendaria naiz, integratutako agentzia digitala da. Zer esan nahi du horrek? Guk teknologia eta edukia biak ekoizten ditugula. Hizkuntza gutxituak sustatzen ditugu, bereziki, eta oso garrantzitsua da, kasu honetan, teknologia bera eta edukia zaintzea. Gure egoitza Galesen daukagu, baina baditugu bulegoak Londresen ere. Nahiz eta egoitza nagusiak Galesen egon. Gure jardueraren 80% Galesen egiten dugu, Hallowell izeneko herri batean. Gu edabide talde bateko kide gara, bertan 14 kide daude telebistan jardunean. Eta garrantzitsua da, ulertzea zein den Galeseko egoera. 3 milioi biztanle inguru daude, horietatik 850.000 lagunek hitz egin dezakete galesera, baina 300.000 pertsonek bakarrik erabiltzen dute galesera egunerokotasunean. Beraz, hor badago ezberdintasun bat ezagutza eta erabileraren artean. Gauza asko gertatu dira azken urte honetan, eta nahiko baikor gaude datorren urteari begira. Izan ere,
gure eskumenak esku hartzeko modu bat daukagu, traspasatzeko modu bat daukagu, eta saiatzen ari gara eskumen gehiago eskuratzen gure Galeseko gobernuan. Eta prozesu horretarako hizkuntza bera oso tresna baliagarria da. Helburu bat dugu Galesen, 1.000.000 hiztun lortu nahi ditugu 2050 urtea baino lehen. Oso helburu anbiziotsua da. Baina horretan lanean ari gara buru belarri. Hezkuntzari dagokionez, hezkuntza lege berria daukagu, onartze prozesuan dago, une honetan, eta behar bada arraro egingo zaizu, zuek aurrerago zaudetelako gu baino, baina lortu nahi dugu hizkuntza baliokidetza bat. Hau da, elebidun irakatsi nahi dugu gure ikastetxe gehienek edo ingelesez edo galeseraz erakusten dute bata edo bestea. Eta eredu elebiduna ere sortu nahi dugu. Badago beste gauza garrantzitsu bat. Izan ere, Galesen etorkizunean galesera hitz egitea balio erantsi bat izango da lanpostu bat lortu ahal izateko. Inbertsio handia egiten ari gara hizkuntzan eta aurrekontu handia dago horretarako, baina gure erantzukizuna ere oso altua da, izan ere diru hori ondo xahutzen dela aztertu behar dugu eta inbertsio horrek itzulera duela bermatu, izan ere sarritan inbertsio handiak egiten dira, baina gero emaitzak ez dira onak. Hori kontuan izanik erantzukizuna handia dugu eta dirua ondo erabili nahi dugu emaitza onak lortzeko. Horretarako lankidetza ezinbestekoa da. Norekin egiten dugu lan? Hau ez da nahita egindakoa, izan ere, lankidetza hau modu organikoan garatu da azken urteetan. Besteak beste edabideekin jarduten dugu lankidetzan, telebistakateak eta gobernuarekin ere bai, unibertsitateekin eta baita ikastetxeekin ere. Bazkide nahasketa honek eragin handia izatea ahalbidetzen digu gure jardunean. Bi lankidetza eredu ekarriko dizkizuet quizpotir eta kuelbat keltziat. Hau, izango litzateke erro zeltak. Quizbotit da egunean behin galeseraz, oraintxe aurkeztu zaigun aplikazioa. Gaur hemen aurkezpen hau egitearen arrazoia da, Iñaki ezagutu nuela, duela urte batzuk, hizketan hasi ginen, eta noski, biak ere berean lan egiten dugu, ezagutu genuen elkar, hizketan hasi ginen, eta iruditzen zitzaigun, Luisek eta bere enpresak egiten zutena oso ondo ari zela funtzionatzen eta ondo funtzionatzezakeela Galesen, eta esperimentazioa egin genuen. Oso bitxia da izan ere hizkuntza ezberdinak dauzkagu kodetzeko, baina saiatu ginen eduki hau gure ingurunera ekartzen eta lantalde bat osatu genuen horretarako. Lantalde horrek kudeatzen du jokoa Galesen. Gure zifrak ez dira hain altuak, bigarren sasoia bakarrik dugulako, baina 20.000 erabiltzailera iritsi gara. Eta erabiltzaile horietako askok egunero jokatzen dute, hori oso garrantzitsua da. Eta gainera, elkarrekin solasan aritzeko eta hizkuntza erabiltzeko oso modu atsegina da. Guk badaukagu gauerdiko lantalde, izan ere gauerdian hasten dira jolasten lehenengoak izan nahi dutelako. Momentu gutxi batzuetan lehen postu horiek lortzeko, lehenak direlako jolasten, edo pantailazoak ateratzen dituzte, beren izenarekin podioan lehen postuan daudela agertuz eta lagunei hori erakutsiz. Hemen, Galeseko laku baten argazkia ikusten duzue, ez da laku bera agertzen, baina laku bateko argazkia da. Eta galdera bera behar bada, erraza da edo txoroa da, baina galdera bera birala egin zen, eta sarritan gizonetako galderak izan ohi dira gustukoenak. Ahaztu egiten zaie zein hizkuntzatan ari diren, jokoan zentratzen dira, dibertsio horretan,
Eta horrela, pixkanaka publiko ezberdinaren gana iristen ari gara. Eta hau oso positiboa da guretzat. Izan ere, hizkuntzarekin harremana izaten ari dira horrela. Presented show through YouTube, and that means people can play along on the app whilst consuming more content through social. Eduki gehiago sartuko ditugu. Bigarren adibidea, ekarri dudan bigarren adibidea, da gure ibilbide zeltak. Eta desberdina da. Edatzaile berarentzat egin garatu dugu, gales, eta 6 tokiko agintariren finantzaketa jaso zuen 3 Irlandan, 3 Galesen, eta helburua da kanpaina turistiko bat egitea, gutxien ezagutzen diren eremuak, galesko eremuak ezagutzera emateka. Beraz, partaide bakoitzak dirua inbertitu zuen, kanpaina egin genuen, eta 6 ordu eta erdiko serie moduko bat sortu genuen YouTubeen, 3 eleduna da seriea. Hemen, aurkezle bat ikusten dugu, 2 alaba ditu, Irlandan bizi da. Eta orain, galesa ikasten ari dira. Orduan, tur txiki bat egiten dute, galestik, hizkuntzaren historia ikasten ari dira. Eta teknologia digitala ere baliatzen dugu publikoa erakartzeko. Beraz, lankidetza oso polita da. Eta 2 edatzaile biltzen ditu, eta baita tokiko agintariak ere orduan, eredugarria da, teknologia erabiltzen du, eta bestela batuko ez lirateken gauzak eta pertsonak batzen ditu, eta inpaktua lortzen du. Elkarrekin indartsuagoak gara, horixe da proiektuaren laburpena. Eta orain, labur, ustegabeko lankidetza bat erakutsi nahi dizuet bideo bat da. Ez dakit azpitituloek funtzionatuko duten ala ez. Goazen ikustera eta gero azalduko dut. Wyt yn cofio Maxen, does neb yn ei nabod o. Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir i'r po. Ond aeth Magnus Maximus o Gymru ar y flwyddyn 303 am gadael am gennym gofal a heddiw As it goes on. Oh, thank you. So, Eskerrik asko. Bideo hau erakutsi nahi nizuen gauza asko laburtzen dituelako, lankidetza lanari dagokionez.
abestia Emma Hojit da, oraindik hemen gaude esan nahi du, eta gauza asko esan nahi ditu benetan. Futbolzaleek adoptatu dute, belaunaldi askotako futbolzaleek adoptatu dute kanta, eta esan nahi du oraindik hemen gaudela, zen normalean, txapelketetan ez dugu aurrera egiten, baina aurrera egiten dugunean, hortxe jarraitzen dugu galesa hitz egiten, Brexita gora bera, eta hementxe jarraitzen dugu gure hizkuntzarekin, eta hementxe gaude Europan ere, beraz, abestia ederra da. Teknologiek, bitartekoek, teknologiak iristen dira gazteengana, eta horrela gazteak galesko historiari buruz eta hizkuntzari buruz gauza asko ikasten ari dira. Eta lankidetza hauek indar handia izan dezakete. Galesa orain modan dago, gazteak hizkuntza hitz egiten ari dira, erabiltzen ari dira, halako abestiei esker. Eta moda hori tresna benetan potentea da hizkuntza babesteko, hizkuntza hazteko, baina kontuz ibili behar dugu, modek ez dute irauten normalean, beraz, aprobetxatu behar dugu momentu hau eta horren gainean eraiki behar dugu. Uste dut bideoa ederra dela eta aurkezpenaren zati hau erakutsi nahi nuen. Thank you, Adam, for your presentation. Eskerrik asko, Adam, aurkezpen honengatik eta bideoarengatik. The word. Indarra handia du, emozioak pizten ditu. Nik ez dute ulertu, baina ederra iruditu zait. Eta orain, hurrengo hizlaria dugu gure artean, Jörg Huckner doktorea, Japak taldetik dator, ekonomian doktorea da, eta espezialista Sorabierako jokoetan aditua da, marketinga, komunikazioa, harreman publikoa, arlo horiek guztiak lantzen ditu, eta besteak beste, jolas bati buruz hitz egingo digu, nerabeek asko maite duten joko bati buruz. Jaun Andreak, ongi etorriak, asko gustatzen zait gaur Sorabiarrez hitz egitea hemen Donostian. Proiektu bat aurkeztuko dizuet. Futbolari buruzko bideo bat erakutsi digute, eta ni horrekin ezin ez lehiatu, baina nik erakutsiko dizuedan bideoa ere zirraragarria da. Azken hizlaria naiz, kafe atsedenaren aurretik, eta horregatik saiatuko naiz hau atsegin egiten, aldudan atseginen galdetuko dizuet zuetako zein jolasten da bideo jokoetara zuen aisialdian, altxa eskua. Zein jolasten da, zein ibiltzen da konsolarekin, ordenagailuarekin edo mugikorrean. Horri buruz ere entzun ditugu gauzak ez, iPadak, jende gehiago ere egon liteke, baina horregatik nago ni hemen gaur. Agian gero, zuetako batzuk hasiko zarete grabat jolasean jolasten. Grabat, abentura joko bat da. Eta gaia, hor pertsonaia nagusia, abenturazale bat da, marrazki bizidunen film interaktibo baten antzeko zerbait da, pertsonaiekin elkarrera ginean aritu gaitezke, asmakizunak daude, eta azkenean bideo bat bukaeran, bideo bat erakutsi nahi dizuet, jokoa nola funtzionatzen duen ikus dezazuen, baina aurrena proiektua hitz egingo dizuet, eta jokoaren arrakastan eragina izan duten faktorez ere hitz egingo dizuet, gero agian kopiatu dezakezue, zuen gutxiengo hizkuntzetan arrakasta lortzeko. Bideo jokoak tresna garrantzitsua dira, gure ustez, hizkuntza baten
edo kultura baten aldeko interesa pizteko, eta jokoaren bitartez, jokalaria kulturara hurbil daitezke. Gainera, bizi berritu egin dezakegu hizkuntza horrela, dibertsioa baliatzen baitugu. Edutainment deitzen diogu edukazioaren eta entretenimenduaren arteko hitz bat. Hau ez da sartzen bideojokoen industria klasikoaren barruan, ze guk sortu duguna aisialdian sortutako proiektu bat izan da. 6 zoro izan ginen, 80ko hamarkadan bideojokoak sortzen hasi ginenak. Garai hartan esan genuen ideia ona izango litzatekela, 18-19 urte genituen, eta esan genuen, ze guaia izango zen bideojoko bat egitea, eta are guaiagoa Sorabieran egitea, gure gutxiengo hizkuntzan. Eta horrelaxe saldu dugu. Sorabieraz garaturiko bideojokoa da sorabiarrek sortua. Beraz, abentura bideojoko bat sortu nahi genuenez, pentsatu genuen ze pertsonaia izango zen egokiena. Eta guk Grabat aukeratu dugu mitologiako pertsonaia bat da, Sorbian, eta mundu guztiak ezagutzen du pertsonaia mitiko hau. Horrela, hainbat belaunaldi erakar ditzakegu. Badira eleberriak, ipuinak, pelikulak, Grabat pertsonaiari buruz, eta festak ere badaude. Eta Lusacia Sarago ere ezaguna da pertsonaia. Alemania osoan ezagutzen dutela esango nukeen, Grabaten eleberria, lenguako edo hizkuntza eskoletan hitz egiten diete, aurrai honi buruz badaude bizikletazko ibilbideak izen berarekin, eta patxarra ere badago Grabat izenarekin. Esan nahi dudana da oso ezaguna dela, eta guk bideojokoak egin nahi ditugu, ez dugu gurpila berriz asmatu behar, eta erabaki genuenarekin sortuko genuela zerbait pertsonaia horren inguruan erabiltzaileengan pentsatuta. Ze erabiltzaileek baduten nolabaiteko lotura bat pertsonaiarekin. 2001 sortu genuen lehenengo jokoa. Nik CD-ROM bat ekarri dut, ez dakit gogoan duzuen nolakoak diren. Aurrena CD-ROM batean egin genuen, 86an hasi ginen diskete batekin, pentsa. Eta 2000 batean konturatu ginen ez zela diskete bat oso egokia, baizik eta CD-ROM bat. Sorbiako dialektoa erabili genuen, eta Lusazian komerzializatzen hasi ginen bertan hitz egiten baita sorabieraz. Uste dut hau mugarri bat izan dela gure hizkuntzaren historian. Foroak ere osatu ditugu, aurrak biltzen ditugu, edo bildu genituen, jakiteko zeintzen beraien feedbacka, ze erreakzio izan zuten, eta pentsatu genuen, agian beste bideojoko bat ere, sor genezakeela formatu berarekin, eta 2009an joko berri bat sortu genuen. Grabat, pentsamenduaren erregearen historia edo. Beraz, saga antzeko bada, pertsonaia mitologikoaren inguruan sortu dugun saga bat, eta entzun ere egin dezakegu. Barkatu konexioa moztu da. Orain bai. Nahi baduzu hasieratik hasiko naiz, ez. Sortutako bigarren bideo jokoan oinarri hartu dugu jokoak sortzeko motore moduko bat, game engine. Eta horrela errazagoa zen klik batetik ukitu daiteken pantalla batera aldatzea. 2008an ja pantalla ukigarriak sortu ziren. Eta ez genuen sorabieraz bakarrik egin nahi, alemanez ere bai, eta ingelesez.
atzo asko entzun genuen ingelesari buruz, internet munduan mundu guztiak menderatzen du ingelesa, baina nolabait ingelesak lagundu digu. Uste dut burua handia gia dudala. Zerbaitek hemen utxe egiten du, edo betaurrekoek edo buruak. Orain bai. Esaten ari nintzena. Nazioartean merkaturatzea lortu genuen ingelesaren erabilerari esker, baina zorabirazko lehenengo bideo jokoa izan da ingelesera itzuli dena pantalla ukigarriaren bertsiorako, eta horrela nazioarteko proiekzioa eduki ahal izan dugu. Hemen dituzue irudi batzuk. Eta hori lotuta dago aurre ikusitako merkaturatzearekin. Ez genituen lekuak eta fikziozko pertsonaiak bakarrik erabiltzen. Egiazko lekuak ere erabiltzen genituen, Dresde, Bautzen, Espreval... Zorabierazko gutxiengoa kokatzen den eremu osoa. Eben auch geschafft, auf über 60.000 Downloads zu. Eta ingelesezko bertsioari esker, 60.000 deskarga baino gehiago lortu ditugu. Demo bat dago eta norbaitek jolasten jarraitu nahi badu, erosi dezake. Estatu Batuetako merkatuetan, Brasilekoetan, Hego Afriketako merkatuetan sartu ginen, beraz herrialde horietan ari dira dagoeneko krabat. Jolasten eta erreakzioa oso polita izan da. Eta bai, zorabieraz hitz egiten du pertsonaiak, baina azpitituluak ditugu ingelesez. Eta hori da, izan da interesgarria haientzat, zorabiera entzutea, noski azpitituluekin. Hemen ikusten duzue taldea, joko hau sortu dugun 6 eroak. Noski ezin dugu ekoizpen profesionalarekin alderatu. Ez disiplina arteko ikuspegi batekin, ez. Herri sorbiari laguntzeko fundazioaren laguntza izan dugu, beraiek egiten dituzte eguneratze teknikoak. Hementxe ikusi duzue zer behar den halako joko bat sortzeko, narrazio bat, gidoia, marrazkiak, jolasaren diseinua, implementazio teknikoa, programazioa, grabaketak, audio grabaketak. Egia esan, hori ez du pertsona batek bakarrik egin lana. Eta hor, inbertitu ditugun ordu ez hitz egin nahi bat dugu, eta hori dirutan zenbatu, 1,2 milioi eta 2 milioi euro arteko zenbateko batez hariko ginateke. Jokoaren merkaturatzeari dagokionez, merkatuan sartu genuenean jokoa, eskolekin lankidetzan aritu ginen, aurkezpenak egiteko, roadshowak edo egin genituen, hainbat aurkezpen hainbat lekutan, eta horbean duela 25 urteko argazkia ikus dezakezue, denbora luzea igaro da ordutik. Gure promozio materiala egin genuen, zorabieraz, aurrentzat, YouTubeen ere iragarri genuen. Da natürlich eben auch wichtigen Support gegeben haben. Eta ez, ikusi genuenean, norbait gai zen, norbait ez bazen gai asmakizuna ebazteko, YouTuberren laguntza jasotzen zuen. Eta orain, nire aurkezpenen amaiera da, baina bideo bat erakutsi nahi dizuet. Lusaziako basuen sakonean indarrezkutuak daude. Zorabiako krabatazti ospetsua zara, eta 1714ko Lusazia esploratzera eramango zaituen abentura berri bat duzu zain. 那 这边 chaka
hiri zaharren eta eskualde bakartien txoko ilunak arakatuko dituzu. Eta bideo joko batean inoiz ikusi ez diren leku historikoak aurkituko dituzu. Pertsonekin hitz egin, maitagarrien ipuinetako pertsonaiekin, baita animaliekin ere. spielnić. Zato trebam horcu Zer egin bat bete behar dut. Kaj tam roškuste? Horretarako horrelako blabe bat behar dut. Zu ere okina zara edo errementaria zara? Smerđa carotx. Hau aletegi txiki eta usain txarrekoa da, bai? Hau ez da aletegi bat, benetako txerritegia da. Aizto zorrotz bat, bildu objektua, kombinatu eta erabili elkarrekin. Egin musika, dantzatu, ebatzi joko honetako zereginak eta enigmak, Sorbiako erregearen sekretua ezagutzeko. Ja, vielen lieben Dank an die. Eskerrik asko. Ikusiko zenuten gure jolasak estandar profesionala izatea nahi genuela naiz eta gure aisialdian sortutako joko bat izan. 6 lagunero hoiei buruz hitz egin dut, lagunak izaten jarraitzen dugu. Pentsa, egon dira gora berak, ez, sorkuntza prozesuan. Baina egia esan poz handiz aurkezten dizuet eskerrik asko zuen arretagatik eta hitza itzuliko diot moderatzaileari. Thank you very much. Eskerrik asko. Hor publikoan galderak badauden itxoiten dugun bitartean, nik galdera bat egingo dut, ez? Eta pentsatzen aritzen, kongresu honen azpian badugu balio erantziaren gai hori, ez da? Luistxo, badago jokoentzako merkatu bat, gutxiengo hizkuntzentzat edo hizkuntza gutxientzat edo finantzaketa publikoarekin bakarrekan garatu daitezke? Eta egin izan diren berrikuntza batzuek ere aurkezten ditugu laguntza programetara. Hori ezinbestekoa da, seguraski euskarazko edozein garapen teknologikotarako gaur egunean. Eta kultura orokorrean ere entzun dugu gaur lehenengo hitzaldian pizgarri batzuk daudela eta bueno, altzairuaren industriak ere bai euskal pizgarriak eta automobilarenak ere bai, dakigun bezala, eta ez txikiak gureak, baina handiagoak, seguraski. Baina bere horretan, publizitatearen bidez eta funtzionatzen duen joko bat da, bere burua pagatzen du, aberasteko ez digu balio izan, baina egunero jateko bezain beste, bai, produktu bat gehiago sare batean, gure enpresaren bizibidea, gehiago da bezeroarentzako egiten ditugun beste gauza batzuk. Baina joko garapenak ere egin ditugu hirugarren batzuentzako, honetan oinarriturik, eta erakusgarri on bat da, funtzionatu duen gauza bat. Hau baino lehenago beste joko bat ere garatu genuen, ez zuela hainbeste funtzionatu, baina norbait eukizuen ideia, egunean behin bakarrik jokatuko da. Gero eredu hori arrakastatxoa dela ikusi da, Wordle produktua bera ere egunean behin minutu bat kentzen dizun gauza bat da, ez gehiago, eta horrek badu bere zera. Eta bueno, pues, ez dut sekretua erreolatuko, baina urtarrilean edo beste joko bat, egunean behin jokatzeko bat, aterako dugu beste enfoketxo batekin, baina antzekotasun batzuk dituena egunean behin egin. Thank you. Eskerrik asko. Adam, eta zure kasuan, sponsorri patrozinatzailerik ero babeslerik izan duzue?
Galeseko egoera berbera da, ez, bideojokoen kasuan. Gamifikazioa erabiltzen da hezkuntzako produktuetan, saltzeko jokoak egin beharrean, eta hor, finantzaketa publikoa lortzen dugu, maila profesionalera iritsi nahi dugu, eta ez baduzu inbertsio handi bat egiten oso zaila da. Hor ikusten dugu, Minecraften, Fortnite, Xbox, PlayStation, hoietan guztietan ikusten dugu hezkuntzan, bai landu beharreko zerbait da, eta guk daukagun aurrekontua aintzat hartzen dugu, eta zuek egiten duzuen gauza bera egiten dugu, zerbait sentziloa, simplea irudikatzen dugu, eta dirua erabiltzen dugu gamifikatzeko, erakusteko, dena simplifikatuz, eta horrela, nolabiteko aurrekontua geratzen zaizu, eta bai produktua, maierako produktua simplea da, baina erakargarria da bisualki. Ze hori izan behar du erakargarria. Beraz, gauzak simple mantendu behar dira, gauzak simple egin. Zuen produktua, 6 eroren produktua da, beraien dirua eta denbora bideojoko horiek ekoizten erabili dutenak. Hori horrela da, horrela iruditzen zaigu, edo mozkinak, edo irabaziak izan dituzue. Alemanez erantzungo dut, esaten du. Bigarren bideojokoa garatu ahal izateko, publikoki esango dut. Ez dezagun ahaztu, 6 urte inbertitu ditugula eta 100.000 euroko laguntzak eman dizkigute. Oso diru gutxi da. Pertsona kopurua eta erabilitako denbora aintzat hartzen badugu, baina hori izan zen adostutakoa. 100.000 euroko finantzaketa emango zitzaigula hasteko, baina proiektu talde gisa ez dugu ezer irabazi. Ze herri sorbioaren fundazioak merkaturatzen laguntzen digu, eta diruak, irabaziak, fundaziora itzultzen dira, eta pentsatuko duzu oso negozio kaskarra egin dugula, baina ez, izan gaitezen zintzoak, ez? Gure proiektzio eremua oso txikia da, ez? Lusazia oso txikia da, baina badugu nazioarteko proiektzio hori ere. Eta zuek badakizue, ez? Ez dira inbertsio handiak egiten proiektzioan, edo apen bitarteko erabileran, ze gure jokoak 5 euroko balioa du, agian diru asko irudituko zaizue, ez? Aplikazio bat deskarragatzeko 5 euro ordaintzea, jendeak doainik nahi du, edo 99 zentimonen truke, baina 5 euro ez da asko. Publikoak badauka galderarik, galderaren bat badaukazue, altxa eskua, mesedez, esan zuen izena, nondik zatozten. Ignacio naiz Lierro Mantxakoa. Eta galdera bat daukat, Jorg eta Luis Txoreentzat. Zenbat balio du zuen produktuak plataformetan mantentzeak? Bai, garapena eta lokalizazioa gehiago da urteko mantentzea baino. Zenbat izan daitekeen zerbitzarien aldetik eta horrela, urteko 5.000, 10.000 euro artean izan daiteke, kostatu daitekena, gure zerbitzariak eta odeian daude, eta odei hori Alemanian dago, bide batez. Baina, egin behar den ahalegina bezeroei erantzutea adibidez, kexuak egoten dira, galdera gaizki dago, ez dakiz zer bakizer, marketinga eta horra, hor gastatu dezakezu gutxitik askora. Eta Kataluniako kasuan geu saiatu ginen ahal bezala egiten, eta ez genuen gauza handirik lortu. Galeratara joan zen guztia.
proiektu galesa gehiago ezagutzen du Adamek, baina telebistak egindako apostu bat da, eta uste dut, okerrez banago, telebistako produkzioek kostatzen duenarekin joko baten mantentzea behintzat online dagoen bitartean. Pasatu gabe leheno erakutsi dudan zuzeneko lehiaketa horietara, bastante eramangarria dela. Baina gastatu dezakezu euro gutxitatik askotara. Orain, zerbitzarien aldetik eta oso ondo egina dago, bastante it works. Ondo funtzionatzeko gasto ondiri gabe. Jörg, please. Ja, so jetzt muss ich mal das mal bitte rausnehmen hier. Zu den Updates in den jeweiligen Stores kann ich gar nicht. Dendetara heltzen diren eguneratzei dagokionez ezin dizuet erantzun, izan ere kasu hortan erantzukizuna fundazioarena beharena da, baina gisa honetako joko bat mantentzeko gastuak 2018an sortu zela kontuan izanik, ohiko mantenu gastuak izan ohi dira. Beti daude garapen batzuk egiteke, baldintzak aldatu egiten dira, eta doikuntzak egin behar dira jokoan beti. Baina, gastuei dagokionez, nik ezin dizut zehazki erantzun. Myself, we have seen a good Nik ere galdera bat egin nahi nuke, izan ere, ikusi dugu hemen lankidetza eremu interesgarri bat dugula, baina jokoen eremu honek lankidetzarako, areago lankidetzan jarduteko aukera eskaintzen digu hizkuntza gutxituen artean. Nire galdera Europar Batasuneko finantziazioaren ildokoa da. Badakizuen nola eskatu diru laguntza horiek? So, Adam, yes. If I take the example of Quizbot or the daily quiz. Nik egunean behin eren galesarako bertsioaren eredua hartuta erantzungo nioke mantenu gastuei, odo saiatuko nintzateke. Joko hau mantentzeko eta jokoa operatiboa izateko eduki berriak sortu behar dira galeseraz. Bera baita hizkuntza joko honetan, baina horrez gain bertako kulturaren inguruko ezagutza behar dugu. Zer gatik dauka hainbesteko arrakasta joko honek? Arrakastaren gakoetako bat da gure identitatea, gure komunitate ezberdin eta txiki horren identitatea ukitzen duela. Mundu guztiak ezagutzen du elkar bertan, eta hori da garrantzitsua, hori da divertigarria hizkuntza gutxitu baten egindako joko batean. Baina gastuei dagokionez, bertako pertsonei ordaindu behar digu. Talentuan egiten dugu gasturik handiena, pertsonetan, kultura ezagutzen duten pertsona horietan. Etorkizunean, bertsio orokor bat egin nahi dugu joko honena, eta beste hizkuntza gutxituetara saldu nahiko genuke. Guk plataforma batentzako inbertsio egingo genuke, eta plataforma horren bidez beste hizkuntza gutxituei sarbide merkeago bat eskaini nahi genieke. Estrategia kontua da, azken batean, badaukagu eduki bat, funtzionatzen duena, ni ez naiz behar bada ditu finantziazioan, baina ikusten badugu funtzionatzen duen produktu bat daukagula, errentagarri izan behar luke. Eskerrik asko, 300, kafea dagoeneko prest dagoela uste dut. Azken iruzkinek egin baduzue? Izlariei, egia da. Eskerrak emango diziogu. Nahi baduzue altxa eta zuen tokiak hartu. Eta azken hitzartze bat ere izango dugu. Atxeden labur bat hartuko dugulako kaferako, baina datorrela mesedez, Mikel Etxeberria Etxeita, Network to Promote Linguistic Diversityren izenean, eta hitzartzea bukatu ostean, orduan bai, etena izango dugu, baina segida ere emango diogu. Zeurea da hitza, Mikel Etxeberria, eskerrik asko. Egunon guztioi.
Enpildi, Europako hizkuntza aniztasunaren alde lan egiten dugun administrazio publikoen, unibertsitateen eta gizarte ekimeneko erakunde sare bat gara. Europako hizkuntza gutxituak laguntzen duena. Hau da gure erakundea eta laburbilduz aurkeztu nahi dudana. Enpildik nagusiki bi eremu lantzen ditu. Alde batetik, Europako erakundeekin, Europako Batzordea, Europako Parlamentua eta Europako Kontseiluarekin lanean aritzen gara gure hizkuntzek sustapen, babes eta normalizazio maila handienak lor ditzaten. Lobby lana egiten dugu. Beste alde batetik, Enpildi sarea osatzen duten hizkuntza komunitateen, haien arduradun politikoen, profesionalen, ikertzaileen eta Europa osoko adituen artean ideiak eta jardunbide egokiak trukatzeko aukera ederra eskaintzen dugu. 22 hizkuntza ordezkatzen dituzten 40 bazkide biltzen ditugu. Euskararen kasuan, Enpildiko kide gara, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Bizkaiko Foru Aldundia, Soziolinguistika Klusterra eta nik ordezkatzen dudan Aurten Bai Fundazio Pribatua. Ikusten ari garenez, teknologia berriek eta adimen artifizialak gure gizartean duten eragina agerikoa da. Gure erronka da gure hizkuntzak aurrerapen teknologikotik kanpo ez geratzea eta teknologi berri horien potentziala gure hizkuntzen garaparenen alde erabiltzeko gai izatea. Zentzu horretan, Bartzelonan Copiters Fundazioaren eta Kataluniako Generalitatearen laguntzarekin kampus bat egin berri dugu. Bertan digitalizazioa, adimen artifiziala eta hizkuntzak, egungo egoera eta aukerak izenburupean. FUEnek, foru nau hizkuntzen onurak gaiaren inguruan antolatzeko egin duen ekimena txalotu nahi dugu. Ekimen interesgarria eta beharrezkoa da, eta oso onuragarria izango da gure hizkuntzentzat. Amaitzeko, Enpildiren izenean, eskerrak eman nahi dizkiogu FUEni gonbidapenagatik. Izan ere, urrats bat gehiago da gure bi erakundeen arteko harremanetan. Eta ziur nago, gure hizkuntzen aldeko ekintza bateratuak egitea ekarriko duela. Eskerrik asko. Eskerrik asko beraz, Mikel Etxeberriari, eta orain tarte labur bat hartuko dugu, kaferako, solasteko tarteare bai, baina segidare laster batean emango diogu, beraz gaur goizean ekindako lanari segida emanez, hizkuntza gutxituen digitalizazioaren garrantzia ikusentzunezkoetan, hori segidan izango duguna, hori 12 puntuan izango da, beraz laster batean, mezu hau beraz, pantailaz bestalde, itb.eus bidez zuzenan jarraitzen ari zareten guztiontzat ere. Orain arte.